Kaixo, bera, ez zauan herrixan okerro ikusiteko lanbideik, ez da okerro pautakoik ere. Baina, zein zezaken bagaztiak, etzekin irakurtzen, etzekin idazten, etzun sekula beste lanik euki ez da beste ofizioik ere. Bere aitaren gandik jasozun lanbidea edo lana, bere aitaren gandik jasozun bezalaxe. Putetxeko atezaina zan. Eta putetxeko jabetza ere holaxe pasazan. Semiak aitaren jaso eta aitak bere aitaren gandik eta hola hamarkadetan. Behin gertatu zan ordia, putetxeko jabia, erretira gintzala, eta etorri zan bere seme gaztena, negozioa aurrera ematea. Eta seme gazte hau etorri zan idea askokin eta gauzak aldatzeko gogoakin, gauzak iteko beste modu bat ipini naixan, eta, hola, logela batzuk berritxu zituen, eta konpondu zituen, eta, orduan, egiteko berri batzuk sortu zian, hor, eta bere langilei eman zizkien bakoitzari, egiteko berri horiek. Eta gure atezainari beste beste. Eta eskatu zion honi, astero kontatzeko zenbat bikote sartzen zian putetxian. Eta putetxian sartzen zian 5 bikotetik bati, galdatzeko zenbozko zerbitzua jasozun, gustura egon otezan, arreta ona izan otezan, eta ia proposamenik, bazeukaten, negozioa hobetzeko eta bar. Eta hori eskatu zion plantillatxo baten idaztia. Eta haien iritzixakin batera, beria ere, atezain modura, bere iritzixa ere, eta proposamenak eta antxe idazteko. Gure gaztiak esan zion, ez berak etzeukela inolako problemaik lan egiteko, baina berak ezintzula hori egin, etzekila idazten eta etzekila irakurtzen eta. Putetxeko jabiak asko sentitzezula, baina ulertuko zuen bezala, berak ezintzula kontraratu beste pertsona bat lan hori egiteko. Eta ezintzula ez dara zai egon berak idazten eta irakurtzen ikasi arte. Así que, sentitzezula, baina lan utzi beharko zula. Indemnizazioa emango ziola, ganorazko bat, bitartean, zerbait topatu bitartean, aurrera egin zezan. Gaztia, pixka apura uta, baina beste errebederik ez, eta hartu zuen indemnizazioa, eta juntzan etxera eta, haber zein bertzun. Bolaxi akordatu zan, edo pentsatu zuen, edo gogoratu zan, putetxian lan itxezunean, edo oia apurtzen zanean, edo armaixuan oina ondatzen zanean, berak hiltze batzuk hartu eta mailua eta holako tresnekin eta txik, nolabait konpontzen zitula eta beste temporadatxo baterako behintzat, ibiltzeko moduan lagatze zitula. Eta esan zuen, beste zer hobi horik topatzen ez deten bitartean, igual holako gauzak inditzaket. Eta orduan, pentsatu zuen, behiratu zuen etxian, zertzokan, eta uhertutako hiltze batzuk, eta mailu txetxar bat besteik ez. Eta orduan, esan zuen, erosiko ditute erremintak aja bat erosiko. Baina, herrixan ez zegoen burdindegirik. Burdindegirik gertuena zeon astu hartu eta 2 egunetara zegoen herri baten. Beste zeinik ez zeukala eta hartu zuen astua, eta 2 egun, tipitapa, herri hartara iritsi arte. Erosi zituen, erreminta batzuk eta bar, eta beste 2 egun bueltan. Etxe iritsi zanean, botak entzen izala, botak endu bezain pronto, zer da atian kas. Auzokua. Ia mailu bat bazeukan, mailua bihartzula da. Bera, orduntxe erosi berri zeukala, eta ia lahako zion. Sentitzezula, baino, berak mailua lanikeko bertzula, eta ezin ziola laga, berak lanik gabe zeola, eta lasai hoteko, urrengo egunean bertan bueltatuko ziola. Orduan, gure gaztiak noski, normala dan bezala, lagazion mailua, ezta? Pasatu zen orduan eguna, eta urrengo goizian, han etorri zitzaion auzokoa agindu bezala, baina, esanez, ez zula bukatu lana eta beste egun baten bertzula mailua. Eta gure gaztiak baino, berak ezin ziola laga egun oso bat mailua, ze ez zeukela lanik eta mailu hori zala lanikeko modua eta, auzokoak esan zion. Ez preokupatzeko, berak ez zeukela denborarik, 2 egun gastatzeko, beste herri hortara juteko, erremintak erostera eta beste 2 etortzen, eta orduan pagatu ingo zizkiola. 2 egun eta 2 egun, 4 egun horiek, gehi
mailuaren kostua. Bueno, gaztiari ez zitzaion gaizki iruditu zitzaion, 4 egunetako soldata badaukat horrela, eta bitartean joango naiz, eta ekarriko dut berriz ere beste mailu bat, eta beste zehose igual. Hola zeintzuten tratua, ados, eta primeran. Orduan, hurrengo egunean berriz ere, gure gaztia hartu astua berriz ere, 2 egun junez, 2 egun etorriz, eta ekarrizun erreminta kaja eder bat. Eta iritsi bezain pronto, berriz ere, kax-kaxatian, beste bat, herriko beste bat, nola enteratu zen, mailua lagaziola ez dakiz zeini, eta berak ere bertzitula gauza batzuk, eta ia lagako zizkion edo emango zizkion hiltze batzuk, destornilladoria, alikate bat. Eta gure gaztia berriz ere, berak horiek tresnak bertzitula lan egiteko, eta ezin ziola hola laga. Honek ere gauza bera. Berak ezin zitula 4 egun gastatu, bazekila 2 egun bertzitula juten eta beste 2 etortzen, baina berak ezin zitula 4 egun galdu, erreminta kaja baten bila juteko, eta nahi bali mazun, 4 egun horiek pagatuko zizkiola, gehi erremintan kostua, gehi irabazitxo bat. Gure gaztia, hori ere etziopa bat egazki. Eta holaxe eman zizkion, eskatu zizkion erremintak, eta jasozun esan dugun ordaina. Hurrengo gunean hartu zuen berriz ere astua, eta juntzan. Herrira, ze pentsatu zuen, arriskatzi igual merezizula, eta indemnizazioaren zatitxo bat hortan gastatuko zula, ezta? Ze, haizan ikusten, edo hueltak ematen behintzat, jendeak esaten nahi izan horri, ezta? Osa, 4 egun galtzeko etxe euskala, eta total, junda herrira, eta ekarri du ez erreminta kaxa bat, baizik, eta, material, mordoxka bat, egun batzutarako, eta iritsi da etxera, eta konturatu zen, hemendik eta handik, gero eta gixo eskatzen ziotela, eta bururatu zitzaion, eta almazen bat hartzen bali maet herrixan, lokaltxo bat hartzen bali maet, eta han gordetzen bali maetut, erreminta mordoxka bat, demanda honen gana erantzuteko. Holaxe irikizun almazena, ze gainera ordurako, hainbeste erreminta izan ekartzen beste herri hortatik, herri hortako burdindegikoak ere, behan, jun biharri gabe, bihar duite zizkioten, erreminta guztiak. Orduan, irikizun almazena, eta betezun dana erremintaz. Eta gero, almazen horri, lehiakilatxo bat irikizion, eta holaxe, berak ere, burdindegisa zabalduzun herri hortan. Izuen, ze esango izuet, jendia, baina benetan, araxe etortzen zitzakola, bai herrikoak eta baita inguruko herrikoak ere hortia. Eta txirriki-txarraka, dirua egiten izala, gure gaztia izue, pentsa. Zein pentsatuko zun zein uste izango zun holaxe. Eta halako baten berriz ere okurritu zaio, eta burdindegitik ekarri biharrian erremintak nik neuk fabrikatze bali maitut, hemen herrixan baziok tornerua, launa diat, esaten bali maiot eta egiten bali maizkit mailu buruak, eta hiltziak, eta alikateak, eta hola beste kostuik gabe, askoz ere irabazia handixo eukiz. Holaxe proposatu zion torneruai, herriko torneruai, eta ura ere gustora, herrixan, beste lan bat, eta holaxe hasi zian izue. Hola, hasi eta hasi, bailarako pertsonaik aberatzenetakoa bihurtu arte. Ze arrakasta gaztiak eukizuna. Halako baten, lasai bizizala, diru problemei gabe, bentsat, esan nahi dut, eta okurritu zitzaion, herrixai opari bat ditia. Eta zein izango oparixa? Oparixa izan zen ikastetxe bat. Ikastetxe baten eraikina oparitu zion herrixai, bertako umiak, aurrak, ikasten eta idazten ikasi zezaten. Eta holaxe eraiki zuten eskola, eta inaugurazio eguna, eta inaugurazioan badakizue danak eleante jantzita, bazkari bat, jan eta edana nahikoa, alkatia, udaletxeko pertsona importante guztiak antxe, eta herriko jende ezaguna bertan. Eta, postretara eta iritsi dianean, anun etortzen den, alkatia dana arro-arro, gure gaztiaren gana, eta, zabaltzen dio ikastetxeko lehenengo liburua izango dana, eta lehenengo horrian eskatzen dio, sinadura bat jartzea, ohore handia izango zala eurentzat, bere sinadura antxe eukitzea. Eta gure gaztiak ezin zula hori egin, berak etzekila ez idazten, ez irakurtzen,
eta etzekila orduan sinadura. Etzagola beretzako hori handixoik eta geixen desioko lukeen gauzarik. Baina ezintzula etzekila eta. Orduan alkatea eta alkate ordia eta inguruko guztiak denak harrituta, alfabetatu gabea zehala eta alfabetatu gabe eta onaino iritsi, olako negozioein, olako arrakasta eduki, ez nuke pentsau ere nahi, zein ahal izango zenduken idazten eta irakurtzen jakin izan bazenu. Begira, irakurtzen eta idazten jakin izan banu, gaur egun putetxeko atezain izango nintzake. Eta hori alabazan eta ez bazan, sardadilak alabazan eta irten dodila zuen etxetan. Besteik ez, ondo izan, aio!